Ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Bai, Jesus! Andratzue, etorri pitxin! Ez dugu etorren nahi. Zer egin, nik ez diote zer egin alegia hemengo alkatea izanik. Joan egin de, eskapam. Hello, how are you? Oso ondo. Oso ondo. Zuri izena, zein baina? Ainoa. Nola? Ainoa. Ainoa, Iñaki, eske, ari nahi zentzuten, ni hemen hau, baina Andra bezala, antena jarri dut. Eta, bueno, dakizon asko bai, Non dago? ¿Qué se parece a quién, señora? A Iñaki de la Sexta. ¿De la Sexta? Sí, que es otro vasquito, ¿no? Pero si está aquí la Sexta. Es malo el chiste. No, pero yo soy mucho mejor, hombre. Tú eres más guapo, ¿no? Ay. Loreak bidaltzen, Lorea mandando flores. Bueno, gracias por el cumplido, Luego te compro todo el puesto, todo lo que sobre te compro yo. Es que ricasco. Y el marido mientras come pipas, pero con una ansiedad terrible, Ya lo entiende. Ai. Apa, zelan da zuri izena, barkatu eske joan zait, ja... Claro, eso, Ainoa. Ainoa, ai. Itxon, segundo, rekomponidu bernaz. Vale, zer saltzen duzu, gure artean? Gut daukagu ogisa, batez be ogisa saltzen dugu. Ogisa, eta nun dakazu obradorean, nun goazarete? Bai, bueno, gu izatuz lekitxarrak. Obradora daukagu gisaburun. Gisaburun daukauz bertan labak, eta baina, bueno, denda txiki bat daukagu berton lekitxon. Berton lekitin. Bueno, ikusi da, eske, ezin jet, Ainoa barkatu, baina eske es muy simpático. Olako loreak bota eta loreak ez da posible, baina, ai ama, zerritan ari naz, ja. Modu desberdinetako ogiak eta saltzen dituzue, bai, lekitxoko denda txiki honetan? Bai. Berton daukauzen produktua, bertan be bai badagoz, bai. Hemendik plazatik hurbil daukazue? Bai, berton hemen atzeko kalian daukagu, berton hurbil daukagu. Akizue, hemen atzekakalean, plazako atzekalean, zelan da, okindegia, total, hemen gaudelik? Bai, okindegia da eta ona bikiak. Asko kostatzen da, olako ogi gozoak eitea? Hombre, bai da kostaten daren modura, ez? Batez be honek eskuz eitzen dira, laba be gurrezko zua dauko, ez da elektrikoak, eta, bueno, fermentazioak eta nadoiaz, natural modura, ez? Daurunak eta be alegintzen gara badana, aldanik eta lehengo erara haitzen dana. Eta holan, ez bakarrik sabrosoa, gustosoa, baizik eta sanuago azken finean jatega onuragarria da. Bai, alegintzen gara holan izaten, bai. Bale, prezioak, zelan dijoazte? Garestia dira, merkea dira, esan dezakegu. Andreak izuna, etorriona, merkeenak dira, eta gainera sanuenak. Prezizuak diraz merkea, diraz beste ogizen tankerakoak. Ez dugu nahi dugu pizkatxua ganera dana eta hoz pizkat igualata. Ez dugu bat agarestia o bestia paino, pizkat daukauz danak gutxi gora bera, bai, antzian epinitza. Bueno, sorterik onena, zorionak, zure jopostu gaiteko oso polito gainera aurkeztuta, baina eskaera bat, eskakizun bat egin behar dizuten. Nik hemen txuleta ikusten duzuen uraren alboan txuleta badaukat, eskakuk gara Cyborg Clip saioa, zorionak saltzan. Hortaz, norbaiteri dedikatu behar diozu, ez da ipanik, seme alabarek, baldin badituzu, edota, zure zenitartekoei, eta abestia izango litzateke Pirritz Porrotzen ikusi mendizaleak, norbait, edo zurek bezeroei, nahi duzunari. Ez, abestu ez, eskaini, guk hemen bideoklipa jartzen dugu orain jarraian. Eskaini behar diozu norbaiteri, Pirritz Porrotzen manimototzen, ikusi mendizaleak. Nori, berton plazan lekitxon ez da ozen guzti-guztizari, ez? Hori da, originala bere ogiak bezala, Ainoa, mila esker, bimuzuen mongo nizkizuko, baina aurrean ogi morduak agu. Hementxe. Ai ama. Lorea, mira! Azkenean ikusiko zu, zeloso jarriko dugu Lorea. Lorea! Mozuke, hasi da. Bueno, bakizue, Ainoa eta bere okindagaren partez, bere bezeroi, eta batez ere, gaur lekeitxon ez direnei aurkitzen Pirritz Porrotz eta Marimototzen, ikusi mendizaleak, guazen.
mendi tontorrean, euskal lurren artean, begiak zabaldurik, bihotza erreta, hain ederra, hain polita da, gora, gora, neska mutilak, euskaldunak gara, Euskal Herrikoa, hain ederra, hain polita da, gora, gora, Euskal Herria, euskaldunak gara, Euskal Herrikoa. Ez nekeak, ez da bide txarrak, gora, gora, neska mutilak, euskaldunak gara, Euskal Herrikoa. Ez nekeak, ez da bide txarrak, gora, gora, Euskal Herria, euskaldunak gara, Euskal Herrikoa. Amuriza jauna, zure izena zein jama? Ángel. Angel Amuriza. Izena. Ángel Negrete. Nik usten eban Angel Amuriza zela, baina, bueno, berdin da. Bertzotan zer modu zoaz? Eskasa, ni. Bueno, baina jakin Amurizaren antza, hemen kamarak ari dira. Ez da ipa, murizen antza haukat. Bueno, apurtxe, Ez dut uste, nik baina, uste oza mezkla Amuriza eta Natxo de Felipe Oskorriko mezkla, Bueno, izaleke. Olako mat. Izaleke. Galdera bat, inoz esan dutzu Papa Noelen antzadeko zule? Sarritzan esaten abe hori be. Eta olentzerona? Olentzerona nik nahi izot esatia Olentzerona antza. Hori dalako. Bai, hori dalako. Jo, eskertzetzu gure elkarrizketan parte hartzie. Norbait eri zorion agurrak botako zenizkioke Oizmendi telebistaren partez? Neure amari, Bale, nola da bere izena, ba? amatrini. Zenbat urte? Bueno, esan lekin. 89 urte. 89 urte Trinirentzako bere zemaren partez. Hartu dozu gaur txorizo eta talo, edo morokile? Jamarko, zu ba, Ba, gero. Kumplidu behar da gaur, Santo Tomas izanik. Bueno, ba, Natxo de Felipe eta Papa Noel, barkatu, Olentzero, bai, eta Murizaren antzekotasuna daukan gizakiaren partez. Nik ja letri bestetik ikusten, zuk betaurreko deko zuzela, maite zaitu puritzen. Txindritz eta porrot. Zaiborren mendiren. Zaiborren mendiren. Sabor. Sabor. Zaibor. Zaiborren mendiren abestiarekin, Trini, zuretzako bimozu, zure zeimaren partez. Apa, Salvador, mendiren, Zaiborren abesti zoragarria. Goze! Sorta mendiak fruitu emana, gaur mendirakoaz eta gu pozik gaude. Gaur mendirakoaz eta gu pozik gaude. Begiratzen gaudenarekin, lore sorta mendiak fruitu emana. Orain heldu gara tan nekatuta gaude. Orain heldu gara tan nekatuta gaude. Polita, arantzaz betea dago, ikutzera
Zarakoan printze bihurtu dugu. Bagoiez etxeruntz eguna amaitu da. Bagoiez etxeruntz eguna amaitu da. Euskaldunutza garelagu ta arro gaude euskaraz. Ez utzi hiltzen gure zaben hizkuntzara. Euskaldunutza garelagu ta arro gaude euskaraz. Ez utzi hiltzen gure zaben hizkuntzara. Zuri izena? Isaac, Gernikatik gatoz. Izar eta zurea? Marcos. Marcos, gerrikarrak zari? Bai, Gernikatik etorri gara. Da zeiten da, hiru gerrikarrek hemen, Santo Tomasetan. Zu lanean antzahenez, eta gu buelta bat emoten. Gustatzen jaku etorti lekitxora Bilbora, baino gisa. Hemen tranquitaki egoten da, eta gustatzen jaku etortia. Bitu, Pokemon bat. Pokemon! Etorri Pokemon, etorri hona gure artera, gerrikarran artera. Etorri hona Oizmedi telebizte. Nola? Zer nahi duzun? Preguntetxu bet eitzi, preguntetxu bet bakarrik. Gerrikarren artera etorri. Gerrikarren artera. Ze klase zara? Pokemon ze klase? Dragon, Pokemon Pikachu, Pokemon Dragon Gorria, Dragon... Ze Pokemon? Hori galdeti ebe, zeupe. Bueno, zure izena bai, ezta? Luis, noreri botako zenizkioke, maitasun agurrak, zorionak, norentzako zoriona, bota gure kamaratan, Oizmendira. Ni, eskuari. Noreri? Euskal Herriari. Euskal Herria, Luisen partez, urrengo bestia, Zaiborren festak! Gaur da gure egun handia, etorri dira herriko festa. Txuriz jantzita gaudelari, eta zapi urdi batez. Txupinazoaren ordua, etorri da eta goazen denok. Konpertzerraldoi eta buru handiekin, dantza eginea zerria igaro. Aleitasuna eta postasuna, lagun artean izango bai dira. Oe, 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 oa, azte beteko martxa ezin hobea. Oe, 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 oa, ezin hobeto pasatuko dugula. Oe, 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 oa, Andra Mari eta San Roque direla. Oe, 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 oa, barra egiteko gogo handia dago. Txosnetara hurbiltzen gara, Coca-Colatxo bat hartuz, bertan hasiko direla, kontzertu espektakularrak, guazen gero barraketara, autotxoketan bidaia egitera, ta bide bat San Juan Ibarrara, zuziriak ikusteko asmoz, gero zuzko zuzena etorriko da, amabiak dira guazen etzera.
ari ginen, Pokemona joan zaigu, Jose Luis joan da, eta non ari ginen, abai, non... Rikarren artean. Gerrikan artean. Bueno, kanteko irun artean zeuzu erredo, zer? Ez, kanteo ez dugu. Ez. Ez da rizet txarto, bai, ja hiru gara orduan. Egin hori. Oneri, Andrie, Noreri zorionduko zenioke, noreri zorizuna bota. Gernikari, adibidez, Gernikari eta legitxo hori. Hemen ez da zuenari. Bueno, eta ondo dituzue, salala, abotzari gildu nazia, salala, dutxara, piritz borrotzetan, marimototzen abesti zoragarria, jartzen baldi dugu. Ederto, honentzako. Bai. Ezkerrik asko, esker mila. A ver, koruek. Ni, a mi persona las cámaras, Pantoja bezala. ¿Qué pasó, güey? ¿Qué pasó? Pokémon cazao! Ezin izan dugu hartun. Bueno, urrengo batean izango da, nire GPS-a ez da bile bat ere ongi, Baina bai, Pokemona zan, Pokemona zan. Bueno, ikusentzule guztiok, guazen ba Luis Mariren, Jose Luisen abestiarekin. Salala, rikri, dutzanda, Oia, azkenean handereñok ostilotza eta koste. Ai, dutxara.